zalegarreta gara eta zaintza eta denbora erabileraren kurtsoko irakasleak gara. Marina eta biok, zaintza eta denboraren inguruan lan egiten dugu, hemengo Soziologia bi departamentuko irakasleak gara, eta batera lanean gabiltza orain dela 5 urtetik gutxi gora bera. Hasi ginen edo ezagutu genuen elkar Marina ikasle zenean, graduko ikasle zenean, eta hor kointziditu genuen, ni irakasle moduan da bere ikasle moduan, gero kointziditu genuen berriz masterra ikasi zuenean Marinak eta ni irakasle nengoela. Hortik aurrera hasi ginen batera lanean Marinaren doktore tesian, eta bere ikasle moduan eta ni zuzendari moduan, eta gaur egun langileak gara biok, eta batera lan egiten dugu irakasle moduan Soziologia bi sailean. Gure traiektoria honetan edo gauza desberdinak egin ditugu elkarrekin, kongresuetara aurkeztu ditugu ponentziak, batera seminarioak eman ditugu, txarlak eman ditugu, artikuluren bat idatzi dugu baita, eta horrela azpimarratzekoak edo diren bi gauzatxo edo esango nituzke egin ditugula azken aldian batera, zuentzat interesgarriak izan daitezkenak. Batetik, batera parte hartu genuen denbora horren kontuen inkestari buruzko monografiko batean, Eustatek publikatutako monografiko batean, eta hemen atzera begira botata 20 urtetan denbora horren kontuen inkestak aztertu genituen, eta 20 urtetan zehar denborak eta denboraren bitartez euskal gizarteak izan duen bilakaera aztertu genuen, hor Marinak egin zuen batez ere generoa eta denboraren inguruko kapituloa, eta nik koordinatu nuen monografikoa, eta gainera zaintzaren eta zaintzaren kapituloa barik etxeko lanaren kapituloa egin nuen. Eta beste kapitulu pare bat baita. Eta beste horrela interesgarri iruditzen zaigun beste lantxo bat batera egiten ari garela, batez ere orain dela gutxi bukatu dugulako eta pozik gaudelako egin dugun lanarekin, da krisiaren inguruako ikerketa bat eta krisiak etxeko lana eta zaintza nola eragin duen, aztertzen duen ikerketa bat. Hor elkarrizketak egin genituen, krisiaren eragina oso duten bikote desberdinei. Eta apur bat, hori da eskuartean erabili duguna edo eskuartean daukaguna azken urteetan. Nik batez ere lan egiten dut etxeko lana eta zaintzaren inguruan, denboraren soziologiaren begiragatik, eta baita ere denbora aurrekontuen inkesten inguruan, eta Marinak bere tesia egin du presentzia hirukoitzaren inguruan. Orduan, uztartu du ez bakarrik etxeko lana eta zaintza denboraren begiragatik, baita ere etxetik kanpo egiten den lana. Hau da, bai merkatu laboralean eta baita ere parte hartze soziopolitikoan egiten den lana kontuan hartuta. Orduan, apur bat, traiektoria ibilbide honetatik abiatuta prestatu dugu eta aurkezten dugu denbora eta zaintzaren inguruko kurtso hau. Kurtsoak bi helburu printzipal edo bi helburu basiko ditu. Alde batetik, zaintzaren inguruko hausnarketa bat eskaini nahi dugu, bi zentzutan, alde batetik zaintzaren banaketa gure testuinguruan nola ematen den aztertzeko, eta beste alde batetik zaintzari lotutako esanahien inguruan hausnartzeko. Esan dezakegu, eguneroko ekintza kontutan hartzen baldin baditugu, edo erreparatzen baldin badiegu eguneroko ekintza horiei, izan daitezkenak lo egin, jan, aiziko ekintza ezberdinak, edo lan ordaindua, ekintza horien artean, eguneroko ekintza horien artean, genero ezberdintasun handienak edo altuenak erakusten dituzten ekintzak, etxeko lanak eta zaintzak direla, hain zuzen ere. Horregatik, hau aztertzeko, adibidez, erabili ditugu feminizazio indizeak. Zer dira feminizazio indizeak? Feminizazio indizeak genero ezberdintasunak adierazteko indizeak dira, eta gainera oso modu erraz eta sinplean adierazten dituzte ezberdintasun hauek. Gainera oso errazak dira irakurtzerako orduan. Adibidez, balorea edo indizearen balioa bat zenbaki hartzen duenean, edo bat balorea hartzen duenean, honek esan nahi du gizonak eta emakumeak denbora berdina eskaintzen dutela ekintza konkretu bati. Aldiz, balioa batetik gora kokatzen baldin bada, honek esango digu
emakumeek denbora gehiago eskaintzen dutela ekintza bati. Eta bat balioaren azpitik kokatzen baldin bada, gizonek denbora gehiago eskaintzen dute ekintza horri. Eta orduan, datuei erreparatuta, 20 urteko inkestako datuei erreparatuta, ikusten dugu dudarik gabe etxeko lanak eta zaintza direla eremurik feminizatuenak eta horregatik genero ezberdintasun handienak edo altuenak erakusten dituztenak. Eta horregatik interesa edo gure nahia hausnarketa hori egiteko eta batez ere politika sozialen ikuspegi batetik hitz egin. Marinak esan berri duenez, etxeko lana eta zaintza da genero ezberdintasun nabarmenenak agerian jartzen dituen esparrua. Hau da, gizon eta emakumeek eskaintzen dioten denboran ezberdintasun handienak etxeko lana eta zaintzan gertatzen dira. Horregatik, interesgarria da politika publikoak edo gizarte politikak egiten ditugunean etxeko lana eta zaintza esparrua kontuan hartzea. Batez ere, ez hor dagoelako genero ezberdintasunen nukleo gogorra. Eta ez horregatik bakarrik, ez? Interesgarri iruditzen zaigu baita esparru hau aztertzea beste arrazoi bategatik. Etxeko lana eta zaintza delako bizitza sostengatzen duen esparrua. Eta etxeko lana eta zaintzan sostengatzen delako bizitza. Orduan, interesgarria da eta beharrezko iruditzen zaigu esparru kontuan hartuta politika publikoak diseinatzea. Horregatik, gure bigarren helburua gehiago doa lotuta politika publikoen diseinura. Horretarako, proposatzen dugun, lantzea proposatzen dugun gaia edo proposamena da Italian Partidu Komunistako eta Akademiako eta mugimendu feministako emakumeek proposatu zuten eta landu zuten denboraren inguruko legea, edo emakumeok denborak aldatzen ditugu deitzen den proposamena. Lege proposamen hau interesgarri iruditzen zaigu, Marina eta nik asko landu dugu edo oso gogoko dugun lege proposamena da, ez da oso ezaguna, baina interesgarri iruditzen zaigu orain komentatu dugunagatik, ez? Parte batetik lege proposamenak berak ere bizitza zentroan jartzeko begiradatik lan egiten duelako, eta bizitzaren sostengarritasuna zentroan jartzeko begiradatik lan egiten duelako, eta bestalde baita ere lege proposamen batelako eskuhartzeak diseinatzeko edo eskuhartzekoak diseinatzeko proposamen egiten duena denbora hartuta eskuhartze hauek diseinatzeko esparru moduan. Orduan, gainera egiten duen proposamena zeharkakoa da eta bizitzako esparru desberdinak eta gizarteko esparru desberdinak barnean biltzen ditu. Zergatik, denborak berez gure bizitzako esparru desberdinak ere zeharkatzen dituelako. Eta lege proposamen hau, proposamen zabala da, bizitzako esparru desberdinak barne biltzen dituena, eta esparru desberdinen inguruko aldaketak, gizon eta emakumeen berdintasunerako bidean, aldaketak egiteko eskuhartzeak proposatzen dituena. Bai lan esparruan, baita hiriaren egituraketaren esparruan eta baita ere bizitza zikloari dagokionan ere. Hau guztia esan da, pentsatuko duzu eta zergatik hitz egin denboraren inguruan. Uste dugu denbora problematizatu behar dela, ulertzeko denbora ez dela bat eta bakarra. Eta denboraren inguruan pentsatzen dugunean, naiz eta denbora hegemoniko bat egon, ez dela denbora bakarra. Guk behintzat ulertzen dugu denborak dimentsio ezberdinak dituela. Eta gainera, denbora ulertzeko modua kulturala dela, sortua, eta historian zehar aldatu egin dela. Gainera, denbora elementu edo tresna garrantzitsua da, eguneroko bizitzaren antolaketa egiterako orduan. Eta gainera, gure eguneroko bizitza denborak zeharkatzen du. Erabat, eguneroko bizitzaren aspektu guztiak denborak gurutzatzen ditu. Eta zer esan nahi dugu denboraren dimentsioak esaten dugunean? Adibide batzuk jartzearren. Adibidez, esan dezakegu, pertsonak denbora garela. Ze zentzutan, gure bizitza zikloa edo gure adina denbora delako. Beste alde batetik,
gure eguneroko bizitza eta jendartea orokorrean egutegien eta ordutegien bitartez antolatzen da edo egituratzen da. Adibidez, lan ordainduko denborak edo baita jaiegunak ere. Baina batez ere, denboraren inguruan hitz egitea interesatzen zaigu ezberdintasun sozialak neurtzeko tresna oso potentea delako. Eta zergatik esaten dugu hau, azken finean, gure eguneroko bizitzan edo gure egunerokoan pertsona guztiok 24 ordu ditugulako nahi ditugun ekintzak burutzeko. Baina zer gertatzen da, pertsona guztiok ez daukagula erabakitzeko ahalmen berdina. Guztiok ezin dugu erabaki denbora horrekin zer egin, edo ez maila berdinean. Eta zentzu honetan, esan dezakegu emakumeek eta gizonek modu ezberdinean erabiltzen dutela euren denbora. Baita gazteek eta helduek ere, edo langabetuek eta enplegua daukatenek. Horrela guztia kontuan hartuta eta marko honetatik abiatuta planteatzen dugu gure kurtsoa. Kurtsoa 3 bloke handitan banatu dugu. Lehen blokea ez da hainbeste denboraren inguruan, baizik eta zaintzaren inguruan, eta lehen bloke honetan egiten duguna da nolabaiteko hausnarketa bat zaintzaren esparruaren inguruan, eta zaintza ikerketa lerro moduan nola garatu den apur bat azaltzen dugu. Batez ere, aurreratzen dizuegu garatu dela 2 norabide desberdinetan. Norabide desberdin 2, baina elkarloturik daudenak. Garatu da alde batetik zaintza ulertuta batez ere lan moduan, eta lana dela aldarrikatzen duen begiradatik, hau da, zaintza lana egiteak edo zaintza aurrera eramateak denbora eta energia konkretu bat behar du, eta hori kontuan hartu behar da, eta orduan lan moduan aitortza egin nahi duen begiradatik landu da zaintza alde batetik, eta beste alde batetik landu da gehiago lehenengo alde honek edo lehenengo norabide honek aspektu materialak edo azpimarratzen baditu, bigarren norabide batetatik ere landu da zaintza eta aspektu subjektibo, emozioak eta lantzen dituen norabidetik. Hau da, etikaren zaintzaren norabidetik. Eta hor, azpimarratzen da edo lana dela zaintza, bai, egin beharreko ekintzak direla, baina lan horrek badituela nolabaiteko ezaugarri bereizgarri batzuk. Lan horrek inplikatzen dituela emozioak, zaintza aurrera eramaten duen pertsonaren emozioak inplikatuta daudela egiten duen lan horretan, badaukala lan horrek ere bestearen bestearen pendiente egotea edo bestearen behar izanak asetzeko adi egotearen zentzu bat baita, eta orduan apur bat dimentsio subjektiboari ere garrantzia ematen zaio eta batez ere garrantzia ematen zaio bigarren dimentsio edo bigarren lerro honetatik. Orduan, 2 ikerketa lerroak bat egiten dute puntu bat baino gehiagotan eta bateragarriak dira. Zaintza lana dela aldarrikatzen duen ikerketa lerroak azpimarratzen duelako lana dela, baina ezaugarri subjektibo berezi batzuk dituen lana dela. Eta bigarren ikerketa lerroak, zaintzaren etikatik abiatuta lan egiten duen ikerketa lerro honek, azpimarratzen du zaintzak dimentsio subjektibo garrantzitsua duela, baina ez du alde batera uzten zaintzaren aspektu materiala, edo zaintza egin beharreko ekintzez osatua dagoela. Orduan, dimentsio 2 hauetatik eta marko 2 honetatik abiatuta garatzen da gure proposamena. Edo kurtso honetan, aipatu ditugun 2 helburuei erantzuna emanez beste 2 blokeak. Bata gehiago denboraren erabilera eta esangunaren inguruan, eta bigarrena gehiago denbora politiken inguruan. Hemen lotuta baita denbora bat bankuekin. Eta hau da Marinda eta biok proposatu dugun eta prestatu dugun materiala. Espero dugu zuentzat baliagarria izatea, interesgarri izatea, eta zuen eguneroko profesional eta pertsonalean erabiltzeko aukera izatea. Edozein iradokizun, zalantza, edozein gauzatarako gurekin kontaktuan jarri nahi baduzue, euskazue gure e-mail bideak hemen jarraian, eta pozik egongo gara zuen mezuren bat jasotza edo zuen berri izan ezkero. Eta beste gabe, agur eta disfrutatu gure kurtsoarekin.